Kaixo kafe eta uneko adiskideak. Zer moduz, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kafe eta unearen lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien inguruan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana. Zuzenean gure YouTubeko kafe eta unetik kanalean. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kanalean dauzkazuela. Eskerrik asko kafe eta uneko langile guztion partetik eta ordu erdi interesgarria pasa dezazuela espero dugu. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Izan ere, zein da gure gaurko gaia? Google Notebook LM. Hau da, antolatu itzazue zeuen ideiak Google Notebook software dalako arekin. Beraz, gaurko protagonista gurean gaur Google Notebook. Azken finean, zer deritxo Google Notebook? Are gehiago, zer egin dezaken nik programa honegaz? Bagauza da, zure lehen proiektua sortu nahi baduzu, hartu ezazue Google Notebooken laguntza. Zure ohar dokumentuetatik abiatuta sortu itzazue zeuen podcastaz, funtsezko ideiak, laburpenak, azken finean Google Notebook dalako hau, adimen artifizialagaz zeuen proiektuak sortzen lagunduko dizue. Beraz gogoratu, produktiboak izan nahi bazarete, erabili ezazue Google Notebook. Sarrera, azken finean, zeri deritxo? Google Notebook, Googleen programa bat dugu. Azken finean, inteligentzia artifizialan erabili egiten dau, eta zer egiten du? Informazio kantitate handiak eraginkortasunez aztertu. Azken finean, Google Notebook zuk sortutako informazioagaz lan egiten du. Hau da, zure dokumentuak, zure estekak, zure elkarrizketak, hau da, informazioa bai, informazioa sarean bilatu egiten dau. Baina azken finean, zeuk sortutako dokumentuetan oinarritu egiten da. Google Labsen sortutako ikerkuntza laguntzailea, adimen artifizialean oinarritu egiten da, hau da, Gemini erabili egiten dau, eta azken finean, plataforma honetan zuk igo behar dituzu zeure dokumentuak. Behin zeuk dokumentu horiek igo eta gero, dokumentu horietan oinarrituz lan egingo du. Hala ere, hurrengo minutuetan nik adibide batzuk jarriko dizkizuet programa hau eta ondo ulertu dezazuen. Ezaugarri nagusiak, zure iturriak, zure dokumentuak, zure estekak, zure PDF-ak, azken finean, zeure dokumentuetan oinarritu egingo da. Adimen artifizialak, zure dokumentuak erabiliko ditu, lan berriak, txostenak fabrikatu ahal izateko, laburpen, analiziak, galderak, azken finean zeuk imaginatu 10 horritako PDF bat sortu duzula, Google Notebook PDF hori hartu eta horretan oinarrituz lana errestuko dizue hain zuzen ere. Audio laburpenak, pribazitate bermea eta azken finean doako tresna. Hau da, musutzuk ez duzue ezer ordaindu behar. Badauz, ordaindu behar diren zerbitzu batzuk, baina normalean doako tresna izango da Google Notebook. Hor pantailan ikusten duzuen moduan Google Notebook
kuadernoetan oinarritu egingo da. Azken finean, zuk zeuk kuadernoak sortuko dituzu, imaginatu, iraultza industrialaren kuadernoa, fotosintesiaren kuadernoa, azken finean, kuadernoetan oinarritu egingo da gai desberdinak aurrera eroateko, eta azken finean, geroago ikusiko duzuen moduan, kuaderno asko sortu daitezke. Beraz, gogoratu, non dago koska? Google nodu barruan, kuadernoetan. 100 kuaderno baino gehiago sortzeko aukera, 50 informazio iturri baino gehiago erabiliko dituzue, eta hitzak bai, 25 milioi hitz. Azken finean zuk dokumentuak sartzen dituzunean, zeure iturriak, zeure hitzak erabiliko dituzue. Beraz, normalean, doako aplikazioa, azken finean, informazioan hitz sortzeko aukera izango duzu. Funtzio nagusiak, dokumentuak aztertu eta laburtu. Formatu desberdinak erabiltzeko aukera, bai PDF, PowerPoint, Word, Excel, azken finean, formato desberdinak erabiltzeko aukera. Laburpen pertsonalizatuak eta baita ere transkripzioak. Geroago ikusiko duzuen moduan, aukera desberdinak izango dituzue eskura, bai? Horrez gain, ikasketa material sortzeko aukera. Hau da, imaginatu, zeuk 100 orritako dokumentua dekozu, 100 orritako dokumentu hori erabiliz, azterketa eta gidak, galdetegiak, txartel didaktikoak beti ere, zuk sortutako dokumentu horretan oinarrituz, aukera anitz izango dituzue. Horrez gain, audio laburpenak, mapa mentalak eta infografiak, eta baita ere, aurkezpenak eta bideoak. Beraz, imaginatu dokumentu bat igo duzula, dokumentu horretan oinarritu, audio laburpen edo infografia. Hala ere, prozesu hau geroago, pausuz pausu, ikusteko aukera izango duzu. Beraz, gogoratu, Google Notebook, adimen artifiziala, baina beti ere, zeuk sortutako, zeuk igotako dokumentu eta iturrietan beti ere oinarrituz. Bai, aukera duzue, sarean informazioa bilatzeko, baina normalean zeure dokumentuetan oinarrituko da Google Notebook. Funtzionamendua, azkenean funtzionamendua geroago pausuz pausu ikusiko duzue, baina nahiko intuitibo eta erraza da. Azken finean zeuek pantailan kuaderno bat sortuko duzue. Kuaderno horri titulo bat jarriko diozue eta ondoren kuaderno horretan baitan informazioa igoko duzue. Hau da, zeure iturburu, PDF, esteka, PowerPoint edo material desberdina. Beraz, gogoratu, kuadernoa sortu, tituloa jarri eta materiala bertan sartu. Hori egin eta gero, materiala hautatu eta gero, aukera desberdinak izango dituzue lehen aipatu dizuedan moduan. Azken finean materiala igota gero, txat bat izango duzue, adimen artifizialean oinarritutako txata, azken finean zuk inteligentzia artifizialagaz elkarrizketa bat sortzeko eta material horri buruz galderak egiteko. Hau da, laburpen bat egin iezadazu, bilatu iezazkidazu punto garrantzitsuenak. Beti ere, zeure dokumentuan oinarrituz hori ere gogoratu behar duzu. Horrez gain, estudio dalako atala ikusiko duzue. Eta gauza da, estudio horretan
aukeranitz topatuko dituzuela, bai audio laburpenak, bideo, infografia, laburpen exekutiboak eta geroago ikusiko duzuen moduan aukera gehiago. Beraz, dokumentua igota gero neure estudioa eta bertan aukera anitz. Adibide moduan hor badekozu adipen mapa, neuk dokumentua sortu, dokumentua igo eta holako mapa mental bat sortu dut. Horrez gain, txartel eragingarriak, hau da, flashcards deritzonak, hau da, imaginatu, ariketa moduko batzuk, baina txarteletan zeuk adibidez, zeure ikaslei emoteko eta txartel hoiegaz ariketa bat egiteko. Beraz, txartel eragingarriak. Beraz, orain arte ikusitakoa laburtzeko. Google Notebook. Lan fluxua 4 urratsetan besterik ez. Hau da, ohar kuadernoa sortu, hau da. Kuadernoa sortu, bat. Bigarren puntua, zeure informazioa, zeure estekak, zeure dokumentuak, igo kuaderno horretan sartu. Hirugarren urratsa, elkar eragin, laburtu, galdetu, hau da, zuk dokumentua sartuta gero, Google Notebooken Gemini'ri informazio horri buruzko galderak egin, laburpenak eskatu. Eta 4. urratsa estudioan sartu, eta bertan audio laburpenak, gidak, eskemak sortu. Zeuk ondoren informazioa deskargatu ahal izateko. Beraz, gogoratu, lan fluxua 4 urrats horietan, pantailan dauzkazue. Gauza gehiago. Oraindik hurrengo minutuetan adibide praktiko bat jarriko dizuet. Hasteko, imaginatu, asteartea da, ordenagailua piztu eta Googleen sartuko naz. Bai Google, azken finean gogoratu, Google Notebook dalako hau, Google Labsen zerbitzua dela. Googleen nago, eta, pizkanaka, sartzeko 2 aukera, goiko menua erabiliz, hau da, Googleen aplikazioa dela medio, bertan sakatu, gezi urdinean ikusten duzuen moduan, eta bertan, imaginatu, kontaktos, mapas, Google Fotos, eta aplikazio guzti horien artean, Google Notebook topatuko duzue. Edo bestela, zuzenean, nabigatzailean, Google Notebook tekleatu, eta aurrera. Azken finean, 2 aukera dauzkazue, zerbitzu hau erabili ahal izateko. Behin barruan, imaginatu, lehen eguna dala, edo bigarna berdin zait azken finean, prueba Gemini Notebook atala ikusiko duzue. Bertan, sakatu eta aurrera. Gogoratu, Google Note erabilia izateko, zeuen Googleen posta elektronikoa sartu behar duzuela. Beraz gogoratu, zeuen Gmaila sartu eta aurrera. Hau da, sesioa hasi beharko duzue, azken finean zeuek burututako lana etorkizuna begira gordeta egon dadin. Eta sesioa hasita gero holako pantaila bat ikusiko duzue. Azken finean bertan lehen aipatutako kuadernoak ikusiko dituzue. Azken finean lana egin baduzue, bertan orain arte sortutako kuaderno guztiak ikusiko dituzue. Eta kuaderno berria sortu nahi baduzue, hor badekozue goiko partean, eskumaldean, crear nuevo. Hori baino ez. Azken finean lana zerotik, hutsetik hasiko baitugu. Crear nuevo sakatu eta creando cuaderno
ikusiko duzue, bertan ja Google bada bueltaka, zeuen kuaderno berria sortzen. Kuaderno berria sortuta gero, hor badeko zue, naiz eta ingelesez atera, berdin jatzue, izan ere, erraz ulertuko duzue. Zein da hurrengo urratsa? Zeuen informazioa, zure dokumentu, zeure esteka, zeure PDF, PowerPoint, Excel, Word, edo dana dalakoa, igo, nik bez, hor badeko zue, imaginatu, subir artxibo, texto kopiado, Drive-etik informazioa igo, YouTube-etik, edo baita ere, web orrialde desberdinetatik. Beraz, gogoratu, hurrengo urratsa, zeuk sortutako dokumentua igo, lainora igo. Nik adibidez, subir artxibo atala hautatu dut. Izan ere nik ordenagailuan badekot dokumentu bat prest. Beraz, nik adibidez, subir artxibo sakatu, ordenagailuan barnean sartu, eta hori izango duzue deskargaz zeure dokumentuak eta zeuen ordenagailuetan dauzkazuen karpeta eta dokumentu guztiak. Dokumentua topatu, klik bikoitza emon, eta hor badekot nire dokumentua Google Notebook sartuta. Non ikusiko duzue pantailaren ezkerraldean. Nik gezigorri batez jarri dizuet. Hor badekot nire dokumentua igota. Horrez gain, kuaderno sin titulo, gogoratu, nahi izan ez gero, zeuen kuadernoi izena jarri al diezue. Beraz, labur biltzeko. Ezkerraldean, zeure dokumentua, gezi gorria. Eta pantailaren erdian, nire kuaderno berria, eta ondoan, personalizar. Personalizar sakatzen baduzue, hor badekot, ze aukera dekot, nire kuadernoari argazkia, eta nire kuaderno berriari, nire lan berriari, izena jartzeko aukera. Beraz, nik izena irautza industriala, eta argazkia hor daukazuen, argazkia jarri dizut hain zuzen ere. Azken finean, imaginatu egunen baten Google Notebookera sartzen zariela, eta kuaderno desberdinak erraz ikus ditzazuen. Horretarako baino, ez? Gauza gehiago, interfaza, pantaila. Pantailaren erdian nire kuadernoa, irantza industriala eta argazkia. Eskumaldean estudioa ikusiko duzue, eta estudioaren barrean aukera guztiak. Laburpen, infografia, bideo, soinu eta aukera guztiak. Horrez gain, zeure dokumentua partekatzeko, konpartitzeko aukera ere baduzue, eta non daukazue lehen sartu duzuen dokumentua, gezi urdinez, hor badekot ezkerraldean nire dokumentua. Hori baino ez. Dena den, egunen baten gaur bertan frogatzen baduzue, nahiko ulerterraza eta intuitiboa da. Eta hasteko, hau da, nik dokumentua igo dut, eta iagaz elkarlanean hasiko gara. Gogoratzen duzue pronta zer zen, hasteko gogoratu pront zeuk adimen artifizialari ematen dizkiozun agindu eta argibideak. Hau da, zeuk adimen artifizialari egiten dizkiozun galderak. Gogoratu prontak. Gauza da nik dokumentua igo eta nik adimen artifizialagaz, iagaz, elkarlanean hasiko nazela. Izan ere, zeuen pantailan olako
txata ikusiko duzue. Txataren azpikaldean nire dokumentua sartuta eta behan hor badeko zue iagaz elkarlanean hitz egiten hasteko aukera. Gauza da zeuk dokumentua igo eta iagaz elkarlanean hasiko zarela. Hau da, hizketan hain zuzen ere. Ba, imaginatu hauek adibideak dira, baina behin zeure dokumentua sartuta gero, dokumentu honen laburpen exekutiboa 3 paragrafotan. Edota imaginatu, dokumentu honen egitura laburbiltzen duen eskema edo dokumentuaren 5 puntu garrantzitsuenak. Azken finean iak zeure dokumentu aztertu eta zeuk eskatzen diozuna eskainiko bueltatuko dizue. Edota, ba, imaginatu, zure dokumentuan oinarrituz, zeuk igo duzun dokumentuan oinarrituz, 12 diapositibako diseinua, edota 2 minutuko gidoi bat, edota, ba, imaginatu, aztertzailea zarela dokumentu horretan oinarritutako 5 galdera garrantzitsuenak. Azken finean zeuk, iari prontak luzatuko dizkizue eta iak erantzunak emango dizkizue. Hori egin eta gero, hau da, dokumentua igo eta iagaz lanean hasinaz, hau da, iagaz hizketan hasinaz, txata dala medio, hurrengo pausua, estudioa, aukerak. Gogoratu, non topatuko duzue estudio dalako hau, pantailaren eskumaldean. Eta orainik estudioan egin daitezken adibide batzuk jarriko dizkuzuet. Beti ere nik igo dudan dokumentuan oinarrituz. Hasteko, pantaila, dokumentua eskerraldean. Pantailaren erdian txateatzeko aukera, hitz egiteko aukera. Eta eskumaldean estudioa ikusiko duzue. Hasteko, ba, imaginatu, nik igo dudan dokumentuaren laburpena, baino ez diot eskatuko. Azken finean naiz eta gazteleraz etorri, resumen ikusiko duzue, baina laburpena. Nik laburpenan sakatu eta hor badekot audio laburpenaren aukera desberdinak. Breve, kritika, debate, información detallada, azken finean, zeuk, filtroetan oinarrituz, nahi duzunean sakatu eta ondoren generar dalako aukera ikusuko duzue behan eskumaldean. Beraz gogoratu, dokumentua igo dut, estudioan audio laburpena eta generar dalakoan sakatu eta pizkanaka dokumentu horretan oinarrituz, iak audio laburpen bat sortuko du eta non ikusiko duzue zeuek sortutako audio laburpena? Ba, estudio atalan, beko partean, hor, gezi gorriz jarri dizuet, zeuen emaitza ikusteko aukera izango duzue. Beraz, hor badeko zuez, eskumaldean, zeuen dokumentuan oinarrituz, audio edo soinu laburpena. Gogoratu, audio laburpen hau, zeuen ordenagailuan deskargateko aukera izango duzuela eta deskargaz karpetan topatuko duzuela zuzen ere. Horrez gain, aukera gehiago. Mapa dalakoa, hau da, mapa mental dalakoak, hau da, buru mapa eta mapa mentalak sortzeko aukera izango duzue. Azken finean, zer deritxo buru mapa dalako hau? Ba, bertan sakatu, ondoren generar, eta azken finean, ba, olako mapa mental bat sortuko duzue. Zeuen dokumentua, zeuek igo duzuen dokumentua aztertu, eta hor, olako buru mapa eta mapa mentala sortuko duzue, ideia garrantzitsuetan oinarrituz.
Beti ere, mapa mental hau, buru mapa atalako hau, bai partekatzeko edo deskargatzeko aukera izango duzue. Horrez gain, aukera gehiago ikusiko dituzue. Hau da, galdetegi, txartel eta taulak. Hor, gezi desberdinegaz jarri dizuet, beraz, 3 aukera gehiago. Hasteko, beraz, galdera sorta, imaginatu zeuek dokumentua igo eta dokumentu horretan oinarrituz, olako galdera sorta bat sortu nahi duzuela zeuen ikasle emateko, galdera sorta sortuko dizue. Horrez gain, flashcards edo ikasketa txartelak, hau da, galdetegiak txartelak, olako jolas modu bat egiteko txartelak. Eta horrez gain, taulak nahi badituzue, hor badeko zuez ere, taulak eskuragai. Aukera gehiago, txostenak eta bideo laburpenak. Hor adibidez, geziekin ere badeko zue jarrita. Azken finean prozesua beti berdina da, baina aukera desberdinetan sakatuko duzue. Hori besterik ez, zeuen dokumentuen txostenak, hor filtroak ere badeko zuez, bat edo bestea aukeratzeko, eta horrez gain ere bideo laburpenak, imaginatu, zeuen sare sozialetan bideo laburpenak sartzeko aukera. Azken finean, zeure dokumentuetan oinarrituz, hor ikusten duzuen moduan, bideo laburpenak sortuko dizkizue. Beti ere, estudioko aukera dira hauek. Eta gogoratu, estudioan dauzkazuen aukera guzti horietan, bai partekatzeko, deskargatzeko eta aukera desberdinak ikusiko dituzue. Eta hori gutxi balitz, infografiak, hau da, zeuen dokumentuetan oinarrituz, infografia garakoak sortuko dizkizue, imaginatu hor daukazue, adibide moduan, iraultza industrialaren infografia nahiko konkretua eta nahiko lan polita ikusten duzuen moduan. Eta gogoratu, nik ordenagailutik egin dut baina, badeko zuebe bai, mugikorretik egiteko aukera, bai aplikazioa jaitsi, bai Android zein iOS erabiltzaileak bazarete, edota zuzenean mugikor hartu, Googleen sartu eta hortik ere aukera bat duzue lan guzti hau egiteko. Beraz, bai ordenagailu, smartphone zein tabletetik egiteko aukera. Beraz, laburbilduz, gogoratu, Google Notebook, adimen artifizialean oinarritzen dena, Gemini erabiliko du. Informazioa aztertu, labortu eta estudioan sartzen bazarete aukera anitz. Azken finean beti ere produktiboak izateko. Beraz gogoratu, produktiboak izan nahi bazarete erabili ezazue Google Notebook. Beraz, zuk gaur bertan, arratsalde honetan, nola erabiliko zenuke Google Notebook? Zaila zaitezte, erabili azken finean nahiko intuitibo eta ulerterreza bai da. Eta emaitzak izugarriak dira. Eskerrik asko gaurko goiza gugaz pasatzagaitik, egun ona izan dezazuela eta gogoratu zeuen herri eta hirietan kafetagunea daukazuela, baita interneten, bloga eta sare sozialetan ere hor gaudela. Mila esker eta egun ederra igaro dezazuela. Laster arte.